Kaixo, eguerdion eta lehenik eta behin mila esker, Igartzako jauregi honetara etorri zeaten guztioi, eta 35. Beasain idazlehiaketako sari banaketa honetara gerturatzagatik. Hasteko eskerrak eman nahi nizkieke Beasain idazlehiaketa honetan parte hartu duten guztiei, izan daitezke antolatzaileak, bertan ditugu epaimaikideak ere, epaimaikideak ere nire eskerrik beroena, guraso, irakasle, eta nola edo hala, Beasain idazlehiaketa hau egi bihurtu dadin lan egin duzuen guztioi. 1989 urtean izan genuen lehenengo edizioa, gaur beraz 35. Sari banaketa dugu, eta pentsa ezazue, orduan hasi zanetik ona ez, 12 urte azpiko Beasain ikaslek hartzen dute parte, edo eta 12 urtez gorako goierritarrak, ez? Zenbat, goierritar, zenbat beasaindar izan ditugu euskaraz idazten, izan daiteke prosan, olerkian edo bertsoan. Eta denok euskaraz aritu gara, eta euskarari eman nahi nioke balioa. Euskarak duen balioa azpimarra jarri nahiko nuke. Euskara komunikatzeko edo transmititzeko erraminta gisa eta baita ere adierazpide gisa. Eta horretan denok animatu nahi zaituztet, bai euskaraz irakurri eta euskaraz idazten jarrai dezazuen. Gaurkoan nola ez, zoriondu behar ditugu, sarituak izango zeraten guztioi, baina baita ere lehiaketa honetan parte hartu duzuen guztioi. Eta unetxo bat, tartetxo bat, denbora bat hartu duzuenai, zuen sormena, irudimena, dantzan jartzen eta zuen boligrafoak edo ordenagailua batzutan, ez, euskeraz idazteko. Eta bukatzeko, hemen gaur, gure gaztetxoak dira protagonista, beraiek dira gaurko protagonista eta beraiek hemen laizter izango ditugu saria jasotzen, baina hemen zaudeten gurasoi eta familiartekoei ere mezu bat helarazi nahi dizuet, ez? Azkenean, gaur hemen harro gaude, beraiek euskeraz idatzi dutelako, askok saria jaso dutelako, baina helarazi nahi dizuet gure egunerokotasunean euskaraz euskara erabiltzak duen garrantziaz. Jarrai dezagula denok euskara erabiltzen, eta bizi euskaraz. Beraz, mila esker denoi, eta ekitaldiari hasiera emango diogu. Eskerrik asko Leire, eta ongi etorri guztioi, egun eder honetan, ze egun ederra atera zaigu gaurkoa, ez da? Ez aldala. Gora begiratu eta euria goian behian. Bueno, baina egia da, Beasaingo lekurik ederrenetako batean bilduta gaudela, bai? Igartza jauregia nahi zuzen ere, lagunez inguratuta, idazle inguratuta, euskaraz inguratuta, bai? Irakurlez inguratuta, irudimenez inguratuta, irudimena bor daukaten lagunez inguratuta, batez ere. Oporrak ederki pasa ditugu, ezta? Eta bihar denak? Iupi! Baina lehenengo gaurko egunaz gozatuko dugu, ezta? Sari banaketa ederrontaz. Leirek esan bezala, gaurkoan Beasaingo idazlehiaketaren 35. urtea da. 35 urte. Zuetako asko, etzineten jaio egin ere, orain dela 35 urte. Eta orain, hemen zaudete, buruari emoan eta eman, buruari bueltaka letra josten, hitzak lotzen, eta maila hontako artelanak sortzen, zebai, zuek artelanak sortu dituzue. Artelanak puri-purian sortu dituzue. Sormena, inteligentzia da zue daukazuena, eta ez artifiziala, ez. Hemen ez dago horretarako beharrik, hemen inteligentzia naturala dugu. Naturala eta kilometro zero, noski, gertukoa, bertakoa, etxekoa, geurea, Beasaingoa, Goierrikoa, eskualdekoa hain zuzen ere. Eta jaso dugu aurtengo uzta ere, agian denboraz kanpo, uztaila omen da uzta jasotzeko garaia ez da, guk hemen apirilean jaso dugu. Eta agian lekuz kanpo, ze normalean, baratzean jasotzen da uzta ez da, guk hemen Igartza jauregian. Izan ere aurtengoan, porruak eta patatak beharrean, ideiak landatu ditugu. Eta goxo eta mimo handi zureztatu. Eta baratzera jetxi eta ara non topatu, letxuga eta tomate artean letrak. Eta hitzak, bertsoak, poesiak, ipuinak guztiak zuek sortutakoak.
Beraz, gehiegi luzatu gabe, sari banaketari ekingo diogu. Bai, dakizuen bezala A, B, D eta F mailak ditugu. Eta horietan, atal ezberdinak, bertsoa, olerkia eta prosa. Saridunen artean badakizue beasaindarrak eta eskualdekoak daudela. Guztiak artistak, hori bain. Epaimaila aurkeztuko dizuet orain. Eta sekretu bat esango dizuet, enuke nahi haien tokian egon. Aukeraketa latza izan da, izan ere guztiak artelanak izan dira, eta haien artean horrena zein, nola aukeratu? Enuke nahi, benetan, Ba, begira, A, B eta D mailetako epaimaia, Maitane Legarreta, Irati Rincon eta Maili Aiestaran. Eta E eta F mailatan, Maider Agirre, Inigo Perez eta Ekaiz Goikoetxea izan ditugu. Eta bietan, idazkari lanetan, Ane Barandiaran. Hemen daukagu. Berak lagunduko digu baita ere, sari banaketa honetan. Eta saria banatzeko, Leire Artolak eta Maider Agirrek egingo dute gaurkoan. Gogo zaudete hasteko, ezta? Gogo zaudete hasteko. Esaten humanik.